Udalak hondakinen kudeaketarako tresna eraginkorra dotatzea. Herritar guztientzat eskuragarria eta denontzat denboran zehar irautzeko izango dena. Eta birziklatze eta inguruarekiko errespetua bultzatzea. Sistemaren erabilera eta garapena. Sistema berriaren erabilera eta garapena udalbatza osoak diseinatu eta onartuko ditu. Organo horretan alderdi politiko guztiak ordezkaturik gaudelako. Papera eta kartoia, eta plastikoa eta ontzi arinentzako edukiontziak asteko egun guztietan herritar horrentzat irekiak egongo dira. Hondakinak noiz nahi utzi ahal izateko. 3. Organiko eta errefuxientzako edukiontziak neurri ertainekoak izango dira, 2.200 litrokoak. Hondakinak asteko egun guztietan herritar orok utzi ahal izango dute txip bidez. 4. Merkatariak eta kolektibo bereziek beraiekin adostu bezala kartoia astean 2 utziko dute eta errefuxia astean 1. Horretarako finkatutako tokietan. 5. Konpostaje kolektiboa sistema mantenduko da orain dagoen bezala. Akordio hau sinatzen dugun alderdiok iraganan 2016ko urtarrilean 18an mankomunitateak onartu zituen gaikako bilketarako helburuak abiapuntutzat hartuz ingurumeneko batzordearen baitan birziklapena eta bultzatzeko ekintza garatzeko konpromisoa hartzen dute bere gain. 170ko gaikako bilketa tasara iristeko konpromisoarekin. Gaur sinatu berri dugun akordioari esker eta behin osoko bilkuran berretsi ondoren 10 bilagona hiri hondakinen gaikako bilketa sistema on bat edukiko dugulako. Eta beste alde batetik, postasuna, hau bezalako gai sentikor batean legealdi honekin hasi nuen elkarrizketa bideak bere fruitua eman duelako kontsentsu eta akordio moduan. Alkate bezala, lehen unetik konturatu nintzen eta udal ordenantza dugun alderdi politiko guztiak konturatu ginen, elkarrizketak hasi eta ezin ginela maitik altxa herritarren beharrei irtenbide bat eman gabe. Lehenengo beharra, hondakin bilketa sistema egoki, eraginkor eta ingurumena errespetatuko duena izatea zen. Eta bigarren beharra, azken urteetan, gai honen inguruan pairatu behar izan dugun enfrentamendu politiko eta soziala gainditzea. Abiapuntu oso ezberdinetatik gentozen. Aspektu askotan antagonikoak eta hala ere akordioa instituzional garrantzitsu bat lortu dugu. Benetan, nire ustetan gaur denok harro egon gaitezke. Gaur, aurkeztu dugun akordioak ahalik eta denbora laburrenean martxan jarriko dugu. Akordiorako borondatean eta motivazioan dago gakoa. Herritar guztien beharrei erantzuna emateko. Konfiantza oinarrituta birziklatzea bultzatuko duen sistema bat izango da. Herritarrek udala proiektu hau era egokian garatuko duenaren konfiantza eduki behar dute. Eta udalak herritarren sistema modu egokian erabiliko dutenarena. Badakigu ez dagoela sistema perfekturik, eta horregatik akordioa sinatu dugun alderdi guztiok jakitun gara sistema ondo funtzionatu dezan horretaz konbentzituta egotea dela bide bakarra. Tolosaldeko mankomunitateko batzarrean onartu zen gure bailaran hondakinen gaikako sistema 160 lortzea, izatea helburuetako bat. Eta nik 10 bilagonako alkate bezala horren alde bozkatu nuen. Akordio hau sinatzen dugunok dokumentuetan azaltzen den moduan 170tik gora mantentzeko konpromisoa hartzen dugu. Datorren otsailean 29an udaleko osoko bilkurak aho batez onartuko du sistema berri ezartzea. Alderdi politiko guztiei eskertu nahi diet erakutsitako elkarlana eta pazientzia hilabete ugari iraun duen prozesu luze honetan.